izango dugula gaurko honetan, eta jakinarazten dizuegu oso garrantzitsua da. Osea edo ekarria badazue, hemen zuen eskubizara hartzitzak bai pintzoak eta edateko Gute sozien hori, zazpigarren jardunaldize grupokoa, Gernika Hospitaleten 15 hasiko gara, Pamato, bi Jorge, 3 Pere, 4 Txupe, 5 Julián, 6 Diego, 7 Didac, 8 Gastón, 9 Illich, 10 Tomi, 11 Carrasco, 12 Pulido, 13 Nacho, 14 Raúl, 15 Txino. Gernikeko 15-koa jarraitzuko gu, bata Gaztairan, 2 Garroke, 3 Browell, 4 Komandanti Elarraiti, 5 Kim, 6 Rainar, 7 Agustín Foluria, 8 Matias, 9 Iker Olaeta kapitaine, 10 Ramiro, 11 Eneko Gorostiza, 12 Aritz Intxausti, 13 Andoni Martín, 14 Jaundre, 15 Bo. Urbitan eurizei zen oin arte, oin aterri ingeu, ia aguante tema egura bitzek, eurizei mari, esto itzema fase estartiko asko ikuzko guz, eta Gerniken azkeneko partidu etxien, hemen elite faseko azkeneko partidu etxien, beste partidua falteko zan urrengo jornadan, baina Gerniken deskantzudeko, ja laugarren artien klasifiketa hauz matematikoki. Hospitaletek hasiko du partidu sakezentraz. Arbitroak hasteko dena preta uzela. Luzetsua guztinki eskuetara. No delantero Garbitzen, Raka, Kime Baloie, Baloie, kontroleta, ostika, aparandela. Baloitzan zauzia, Garbitzen, Jaundre inartzen sartu da. Delanteruka Zorganiz eta Hospitalet. Ondita usti plaka. Berrio delanteruka Zalet. Matiri eskuetara baloie, kapu oin ostikoa. Ostikoa hori, Mati bile. No matne Hospitaletekoari. Leku barrien da zure berriro. Oin eskue jokatzen urten dire, ostiko. Jaundrek bero ostiko batea zueltan. Gerdina, hoy casi os alde. Muy gusto sin guerra.
40 metro marca más o menos. Gerniken aldeko Melie. Jauzi indori Melie. Eta ez da oblegado. Ondo Gernik esaten. Zaino gorosek. Ostikoa. Besten gorosek. Dutxe Gerniken alde. Más o menos. Parekatuta dauzuna. Eskuma jausin dire bizek. Partido parcial pillo hain egon da Gernike. Tuketan beste eta hospitaleten alde 25 metrora, más o menos. Bota indala, dino arbitrak. Tairanen golpino dala. Ez da ikusten izik arbitrak esaten duen ikasun biko dako. Salveu. Kapo atakera, ostikoa az. Ostiko altue. Beste ostiko bat, hospitaleteko bat. 22 barruen eneko goroz, denpori gaz. Oso ostiko bat. Hospitaleteko akama gona gorozena. Tenor, zela iraino. Berrio jokalarikoa hospitaletek. Hospital bat dutxe, delantero kigoren die, paseu, defensan. Tambien duten hori. Beste ostiko bat hospitaletek. Metro inazte, dentapan da Gerniken, pase luzien. Barruan edo sartuko ez, zeu sartu. Eta kanpoan. Gerniken alde dutxe.
Sí, jokalariko tutxe, jokalariko tutxe, dizen tutxe, gauriz ez da eta ban asko ikusten gabiz, lehenko hirugarren ja. Sortxizek urten deu, behatzi pasetxo, behatzi kamarra, sostiko laburre, defensin atxera. Hor gaugo, Boizki, ondo. Delanteruko Garniken, Matias Egaz, no Matias, Rafa Gurteten da jokatzen. Bi kontra bat, Uzi da, odoie. Aquí se pitan. Árbitro Hospital del capitán. Lori. Aquí se gache, baloi asko man. Tutxe kompletidad, lanteru egaz, atxera, ondo Agustinek irazten hor. Ez die sartzen errakien, bien, Agustinek urte indeu. Deleru kasoin, Estiko laburre, batak, ekim gauor, ondo irazen zekime,
Beste ostiko bat. Golpie ostikoen alde, dutxera. Ostiko seguru. Bosteko tutxe dinoen ostikoetan bosko Bosteko delantero tutxe. Eta de kostu tutxe delantero sortxizeri. Este golpe va, que golpe asko itzen. Hori tengo. Está urten, ondo jaundre, saltetan, kapu nostikoa, zaztu izan da. Hospitalen alde 22 metroan, más o menos.
Hostia, Melie, hospital. Ondo, jaunde horre hostikoan irabazten hostikoa da segidun pasetan. Ventajan emonten Gerniko delantero eri. Atento si subo y cerrarte. ¡Forma, Lecho! Berriken kontra golpe, sortxisek haien jokatu deu. Matias, seguro atento, da, pare benzo. Hostiko bat, hospitalet. Apuri hostikoa. Eskazo horre. Kapu gari eta deu da zez dino, arbitroak. Tutxe... Gertiken alde. Dos, seis, plaketa horre irue. Delanteo kaskokatzen hon. Pasi egaz. Ondo roque plakakien. Kambizin dabe joku oin. Berrio delantero egaz. Agustin dakapu plakakien. Berrio delantero egaz. Agana dago. Ventaja endauz bernike. Bogo temporideko. Bogo goros egaz. Eskasa. Abaneko punturaino dator Gernike. Beste mele bat. Berrikena da baloie, Melie, gure zela izen. Berrikena da baloie. Kapu askokatzen, intxausti gaz, intxausti jokaldi zemati gaz, bo hostikoa. Bozetan doni presionetan euren amala beri, hostikoa surten bidea euren amala beri, prospero bat Gernike. Dutxe Gerniken alde, euren eta bizita. Como eta bai irazita da, molago mote, baina eurek ez sartzen, dudan dauz. Oin bai mola, oin alda forme, ventaja Gernike. Plake ez da izin daen. Brau baloi egaz, irun hartin plake ditxe. Kapu baloi harine andoni egaz, nik izkin barri bari. Hori baloi harine izen bida, kapu intxausti egaz, intxaustik maz egaz. Grupo trabatoin, izkin jaino, Andre, Zero, Jaunena. Jokaldi oin, Gernike, jokaldi zen. Hama intxausti
bien. Amalau eta nahi ben. Gernik irabazten. Euren expulso esango que ya sartu dala. Tan luze. Uri, jarro por pentsatako. Ostikoa. Espero de kapo diezuetara. Matikoan. Ani ausante deu. Pero se cobró. Son hori. Ventaja la mente. Ultida. Novena Ibarruen. Golpe bitxia oin ataten baguz, Vengo también Barraritik, Berteon bolaba, Formero, ez sartzen ospitaletikoak. Bai, kauzu mirados delanteruek, bola aurrera, urteren indauzizek, Kapu Rokegaz, bakarri dago, apoio bari. Máquina.
Beste, saque zentro bat, Hospitaletekoa. Luze. Horiek. Dutxe, Hospitaletekoa alde. Berriro, bosteko dutxe. Eta Hospitaletekoak. Ondo Gerniko defentsi goten gora. Berreto, 2000 eman bosta. Anteruekaz, ondo. Roque bai, plakajien ondo. En sentido, camisa de Nancy, ondo Andoni hor atento, plakajien. Berriro delanteruekaz. Roque plakajien. Chico, Capu. Juan, Andoni, Juan. Defensa, Gutxi. Capu que Sancho bota una mucho leñón, boca en chucho da Casincho. Aguante, balón muy bien. Y Megas, lo que quedó uno garbitzen hori raka. Si barruti como mucho campo. Agustín Orbin Arte. Estaba Bani, Gernikedeko baloie de momento. Un golpe pitadeu. Aban Hospitaletena. Belia Gerniken alde. Gaur entxegu marratik hurbil. Beste mele bat Gerniken alde. Hau garrantzitsua da, hemen 6 metro buelta egongo da, Ventajia eta eskero jokaldi segitzeko aukeri gratis. Portxisen gainketan, hori Gernike, ostiko laburre. Ventajara buelteko da. Delantero lehen olinean jauzin dire eta Gerniken aldeko bentajia gonda. Zeukando. Claro. Beste mele bat eskatzen du Kapuk.
Hori sakatu dagoen. Mati bera bakarrik ondo plaketxi egin artean. Egin alde. Nik bat tarpeti atateko. Bada, Amelie. Estable dauz. Kampu sartu baloie. Sortzizen hain kataina baloie. Oin bai sakatzen erdike. Ensaio castigo. Delanteruena hospitaletekoa da. Da txartela segitzen da hori. Ja, hirugarren golpi segi duen. Txartela segitzen. Hospitaleteko hirugarren Melie sakata goli hirugarrena segiduen aten. Ensaio castigo 7 puntu zuzenean, zute batek 26 markada joen. Hau guztiko laburren guatan. Habana dino arbitroak. Va, Roque! Melie hospitaletan aldoin. Bat gitxio dira, eskalona dura. Hospitaleteko lurrien, problema eman. Tempori pareta gure barretak. Melie hospitalte gitxio dauz notize noi piña noi piñas duen. Arbitroak kontra urten jokatzen. Ondo, oin hospitaleteak eskure jokatzen. Fuerte sartu da hori. Abain egon da bat. Abain izan da. Abain pinte dugu. Eleva
Ingen zelaitzen. Batan dekena baloie. Altara dukapuaz baloie. Zintxartik dure. Hori ondo garbitzute hori. Brauel oso ondo garbitzen hori irraka. Oin haustikoa zutetako kapu. Cruzau bat hori boa di hor hori hartzen Tienes, claro. bi kontra bat baloie hor Gateko beste ostiko bat handau goroz Goroz ekapuaz, kapuko tikoa Tiko hona hori Hospitalten alde Zela jorretzen, prácticamente ondo Gernikor baloi Gernikena da Hospitalten alde Ekin orden o plataforman baloiak zikintzen ostuten Gora joteko. Beste mele bat Batan Hospitaleten alde Beste mele bat, Hospitalten alde Gernika sakatzen ondo Lineako Hospitalet Goizen mantenidu Eta 6 da último marcada dioen, nahi gobertu minutuek Bueltan gauz duarren zatireko
hospitalitekoa baino. Ia, bigarren zati honetan ze planteamendu dituen Gernikek, hospitalitekoa ia joko aldatzen dauen eta antseguren bat sartzen dauen. Gernikek saque centro andateko prest. Saque Lucie, Jaundre ondo plakafien. Euren 22 barren baloia. Delanteruk askokatzen hospitaletekoak. Metratuk irabazten. Ostikoa askotengo dire. Ostikoa ez da urten. Kapuk amarragaz, amarrak bogaz, intxaustigaz, irorra bat, goroz zeizek ostiko laburre, zeizeri, ondo plaketa hor, hospitaletena baloie, delanteruk askokatzen, tairan hor plakajien, hospitaletekoana baloie, beste ostiko batera surtengo die, hau ez da urtengo, ez da urten, Kapuk ondo, pasio ona, Kapuk, Jaundre berriro barrure, plaketxi hor, bentaja dino arbitroaken alde, baloi harine hori, etxi plaketa hor, metroak irabazten, Kapuk Brauel eri ondo paretxie, metro bitxin faltan beste entxegua sartzeko, delanturuk ondo larraditu horra apoioan garbitzen hori irraka, Kapuk harin baloie berrio delanteru, ondo kim baloie harin jokatzen, ondo entxegu esartzen, ondo kim, Kriston Pari hareine, ventaja guztizan lineko hori. No, ez duiten entxeguen, ez dakiz gaben. Nada, lakoa, tutxe, Gerniken alde. Euren 10 metro bueltan. Bosteko tutxe, Gernikek. Nada, Zazpi. Ondo, hori baloi irabazten. Ez da gure mola forme hospitaletekoak. Bai, hori mola. Plaketxi portadorari. Oin delantero askoatzen Kapu. Larrabiti gaz, larrabiti metro bat irabazten. Berriro delantero Andoni gaz. Gernikena baloie, Mati gaz. Kapu goinarin, Andoni gaz, Andoni irun hartin plaketxe. Etxe plake boinoko, Gernikena baloie. Oin bai, intxegue. Ondo delanteruek hor lanak egiten. Eskerrik asko ikusten zauzen hori erromati dauzena.
Dagoeneko bok, eskinatute. Hori, huts marka joen. Zentro bat altu Japun eskuetara Japon Hospitaleteko hori baloie Roque Kinati sartu da dino jokolarien bat Dutxera moten edo boko daula. Dutxera baloie. Gerniken egota bibarruen tutxe, Hospitaleten alde. Bi aldaketa egin dauz Hospitaletek. Atxiz eta malaue urtuen die. Ogeta bat sartu da. Noa. Ogeta irue, Álvaro. Presari gantza, Hospitaleteko bat dutxatateko. No, dutxe hori Hospitaletekoak. Gernik berdin intxon molaz eta gure forme. Larreti bota hor. Zutu ni dauz oineko. Como está jugando. Do goro sor plakajien. Eta bon kontra. Plaketxie. Baloi Hospitaletek. Amagostagaz, laguegaz, ondo, lague hor negatu. Baloi harinoin lineakoakin. Sangnike Berri Hospitalet Plaketxi alda bemuden horren Hospitaletekoari Aban, genikena dino Abana, Hospitaleten alde. Hospitaleteko Temporien gelditzut edo Hospitaleteko jokalari zen gaitxek.
Donde hubo el único problema de Cusela, ya es en ese grave. Mediku etor da. Zelaitzik urten dago. Delante Kim eta Andoni bebai. Hospital. Amaitzen auki deu. Jauzin da hango eskinatik. Hospitaletan beste biala.
Noztaki no sartu da. Goaz berriro bueltan. Hore no. Zeko baloie, Jazz. Ota bitxik. Hospitaletek. Metik ez dutez ikusten. Alde, tira dute. Oin gole sartu dio hospitale. Oin ez da derrumbe. Oie. Rocket eta Browell honetan hori meli jirein da. Estoy se pitan. Ustiko hona da hori. Alde.
Txartela. Txartel hori ze... Zazpizeri. Golpe Gernika. Tutxien. Tutxe lehenko plataformara, ondo larra gero mola gura informe, baina hospitaleteko o informe eta mola. Delantero Bierrien. Pintxe, baloie. Hospitaleteko baloie. Delantero tokatzen. Tokin plakajien. Hospitaletekoak, Kapuri, Kapu Jaundregaz. Gernika alde, jokalarizek baloie eskoa. Baloie Tutxe Gerniken alde. Delantero Matias. Tranquil, organizetan Gernike. Pragu baloiegaz. Gorotxe baloie. Jauzindako baloie. Defentzia putzen. Oso ondokin, plakajien. Hospitaleteko ondo plakajien Gernike. Ondo aban. Hospitaleteko ana. Gernike. Nik aldaketak lehenengo aldaketak. Kanpora, Browell kanpora eta Roque kanpora. Lehenengo lerro guztize aldaketia. Melie
Gernikena hori baloie, Gernik sakatzen ganera, solte dauz jokalari dana, ventaja Gernikek, Matias urtetzen da, Pugaz, Kapu Jaundregaz, Jaundre baruraino, segundo, Jaundre, beste entxegu bat, Matias Beleren urtenan beletik, ventaja guztizen Jaundreri. Hostia, azkin ati dau. Bai, palo, bi palo mazen partiduen. Hori hospitaletena, Kim seguru hor. Kapu delanteruekaz, delanteruek linakoakin, jokaldi 6. Ondo hintzat, oso ondo. Zo ondo jokatu da benor. Delanteru bien. Venía ahora van a Caldi política. Dana, si hemen eskinan goro pasetun baloia segando niri. Moten izen dago estrola paseko, baina plaketxe, paseto lurretik. Gaur, ventaja guztize, Gernikeko jokalezek komunikan nire. Agustin ikusten gurrien, problema emateuko dau. Agustin recupera da, golpi izango zen. Atleko Melie. Meli estable. No se fue. Aldau moduen eta baloie horre hospitaletekoak hor plakeuen bida. Delanteroen artien pasetan. Goros eta Rouban plakak. Hospitaletekoak oin eskure jokatzen, gure zelaizen. Pase eskasa, amarrari.
Kim oso adi dabil gaur. Gernika oso adi Kim. Baloi hartzen. Baile ospitaleten Gernika lehenko lerro guztiak la oingo melien. Atarre zerunda ez lehenko sakakaldi zen. També la baloia. Oingo tan estalo dau. Kapu ondo plaketan sortizi. Baloia ez duten eskuetan. Baloiekin marcadora zen. Gernika berriro delantero berriro lineakoakin, plakaje itzela muntxo. Ostiko hona baina ez da du Tutxe ospitaleten alde euren 5 metrora. Gernika bi aldaketen dauz, Andoni urten da, Ramiro bai pentsete hot, da Suga, Max Sugar, da Peio sartu da bai. Amar minutu botan partida matxeko. Hospitalete bi aldaketa indeuz. Tutxo hospitaleten alde. Oso klarikoa. Hospitalete deko baloie. Ondo, hor plakajien Gernike, baloi ostu da, pentsate bat. Ez, hospitalete deko baloie. Ostikoa surtengo da. Oinoko euren ogeta baloie, Gerniken alde tutxe. Ondo tutxe, Matias ebaloie, Zugo hor garbitzen. Andoni metro asko irabazten. Ondo goro garbitzen. Berriro delanteru ekazen Gernike. Kim ondo garbitzen hori baloie, bentajan Gernike. Bo Matias Aliperi Jone velocideko Barrure Jugatona Zuga Barrure
Segue. Eta lehen beste puntu. Berrogeita bost. Bi aldaketa indauz. Agustin urten da. Lasa urten die. Hospitalaren saque zentroa. Eurek irabazio, euren abaloie. No, lasa hor, lagia. Pase, eskasa izen hori. Garriken aldeko benzie, baina jo hospitaletekoak. Golpi hartu da txapuran. Qué fuerte da. Que me cae dulce con hori. Bat, alde, oingoan. Gernik dudana, oingo jorraitzen da, eta egon dira Gernikekoak, berriro bentajako punture. Ondo, peio hor, plakaje, fuerte. Gernikeena baloie, larraitio. Delanterokas berriro Gernike. Boki Gernikeena baloie. Botikoagaz. Gernikeena baloie hori, ondo ostute Gernike. Kapuk zabati hori. Gernikeena oinko baloie. Kim baloie gaz. Kapuk delantero kasoingoatan.
falta. Ez da bola, solte baloia dino arbitroak. Golpe Ospitaleten alde. Falteko partida maitzeko. Recupere die, jokalezek. Tutxe Ospitaleten alde. Ospitaleteko baloie. Aban. Gernikeren alde Melie. Melie formetan jokalaritzek. Ez da ole dago ingotan. Gernikena da baloie, manera sakatzen. Hori bat izen nora. Hori ezin du, ez oingo. Peio, barurantza izkin. Delantero Kasberriro, Kapuk. Bai Josiak, atxean daño arbitroak. Izkin, mondo. Baloia usten. Basozie. Baloia usten Ospitaletekoak. Ondo gurtu plakan jien. Berriro gurtu, oso ondo gurtu. Bi plakan segiduen. Ondokin. Ospitaletekoak berriro nantza gatoz. Beste bat gurtu. Oia Aban. Aban, Ospitaletekoana. Melia Gernikeren alde. Gernikena baloie. Un metroak irabazten. Ventaja Gernikena. Zuga Kapu askoa die. Bo Jaundre. Jaundre metro asko. Pase eskasa. Txaustiri. Ondo, jokaldiz ondo urten deu, azkenengo pasi izena txarra, baina jokaldiz ondo. Ataren, nabari, nor, Ospitaletekoa, metro asko irabazten noin ambize.
Ostikoa gaz. Urten indala kanpora dino. Tutxe Gerniken alde. Otutxona hori. Sartu da Hospitaletekoa. Ego mola da hor formeta. Nostakit nik. Kanporata dabe. Hospitaleten alde Tutxe. Harinata dabe. Ez da bela baleizo dino arbitroak. Tutxe, Hospitaleten alde. Ondo, andone. Baloi oztuten. Lasa baloie. Metro batzuk irabazten Lasa, ondo. Zua, korra aldo emon, hartu no baloie. Bele, niño kapuk. Este, Tutxera. Una hori. Ja, azken jokaldi zedo izango da. Tutxien prepara eta Gernikeko bat. Oso irazitze hori Tutxe. Oingo eta bai aurrean txamola. Oinkatuen bidagor. Delanteruek dana bierrien. Hor urten da delantero batzuk. Entxegu Gernikena. Oingo eta bai. Tutxe mola, da gero urten egin iru edo. Berro, tamar eta bost. Moten ja azken jokaldi zeizen dela. Jugadora kasuak entzen dabiz, ja azken amaitxu ingo da ja. Agostiko gatxada. Eskinatxuen dau. Palora bota deu. Ondo doa, moten deu. Hau bai, barrure. Berrogeita hamairu eta bost markagailuan. Amaitu da partidu urbitan. Gernikek beste 5 puntu. Gernikeko jokalarizek. Eta beste garaipen bat. Azenko jardunaldiko Gernikei etxien ez doko jolastuko gehiago elite faseko partiduek. Eskerrik asko hori internetetik ikusten hau zarinari. Urbildu zarinak urbietara. Urrengo hartien, eskerrik asko.